bertan ekibokatu ginen mundura euskaldun sortzean eta gero ez genuen iraultzaren borrokatik apartatzen jakin esna kantu bat abestu genion ze aska hutsari ta goiz batez el puertoko gartzelan esnatu ginen maite genituen gauzengatik erori ginen preso baina gure maitasuna oraindik ez dago preso. Hasi dira lagun azkeneko traileruak, horrezko txandar, 20 segunduak. Hemen ikusiko dugu, ia lauetatik nork irabazten duen, baina hau tanda polita honetan izango da. Acaban de salir las 4 últimas traileras. Donostiarra Camargo la Purdi Santoya. Esperamos ver un regatón. Gauzariak portuan emango dira, hain Mundakako gaur elkartean. Hemendik ikusten dugun embarkazio gorriaretan los premios recordar que se van a dar en el puerto, en el puerto de Mundaka. La lancha aquella pequeñita roja que se ve se efectuará la bandera en la lancha roja que hay allí. Lehen zen bezalakoa arrezkero maite genituen gauzengatik erori ginen preso baina gure maitasuna oraindik ez dago preso maite genituen gauzengatik erori ginen preso baina gure maitasuna oraindik ez dago preso ez dago preso. Ditzagun lokarriak ta utzi nazazu gure ilusio erdoildu ez zintzilikana zakezu utzi nazazu, utzi nazazu, utzi nazazu. Badakiri urdin bat, irik ikustezin bat, badakiri urdin bat, niretzako. Ez galden niri noizani, ez
Bueno, badaukagu, lehenengo Ziaboako denporak, tenemos los tiempos de la primera Ziaboga. Donostiarra 5:08, Camargo 5:12, Lapurdi 5:07, Santoña 5:11. Donostiarra 2:08, Camargo 2:12, Lapurdi 2:07, Santoña 2:11. Malkoz eta musuz maite izan zaitut, zuk ondo dakizu. Bakit barnean begiak iztean, badairik urdin bat nire zain, ez dakit noiz dani, ez dakit zergaitik, badakit oraindik, badakirik urdin bat, irik ikustezin bat, badakirik urdin bat. Utzi nazazu, utzi nazazu, utzi nazazu. Aquel menú de tarde lleva, aquel de allí. Bueno, badatoz traineruak ikusten da lehen izugarria, Lapurdi eta Donostiarren artekoa. Badatoz euren 20 azkeneko paradatan Ziabogarako. Camargo eta Santoñan arteko baileia ikaragarria. Badoa Lapurdi Ziaboga egitera. Donostiarra badoa Ziaboga zen. Camargo eta Santoñan arteko leia ikaragarria ikusiko dugu. Es que me cago en la Virgen, las santas olas, es que... Bueno, badaukagu bigarren Ziaboako denporak. Donostiarra 10:28, Donostiarra 10:28, Camargo 10:34, Camargo 10:34, Lapurdi 10:23,
Santoña 10:26, Santoña 10:36. Vemos que está haciendo una regata muy reñida, tanto con las dos primeras y las dos siguientes. Pelea de gallos, tanda de honor. Bueno, eta gauza bat, gero trainero entzako eta arraunlari entzako txaloak izango dira, baina gauza bat eskatuko dotzuet, eta eskerrak emotie gaurko estropada eta indauien lanagaitik, Mundakako eta Bermeoko gazte guztiak, eta benetan eskerrak emon, txalo handi bategaz, gaur egun estropada bat ez da hain erreza itxie, eta danon arteko lana gaitzik, gaurko estropada gaur hemen Mundakan ikusten gabitz. Baita ere zuei gaur hona etorki gaitzik ikusten estropadak, eta ia datorren urtien bebai berri ikusten bagari zen. Dar las gracias, agradecimientos enormes y gigantes para toda la gente que ha hecho posible que se haga esta regata. Gente de Mundaka y de Bermeo que se han dejado la piel porque un año más se haga una regata aquí en Mundaka. Por supuesto, daros las gracias a todos que habéis venido a ver la regata de hoy. Eta benetan, mila esker, txalo handi bat danontzako. Paradisua agindu arren basamortura sartu gaituzte. Denak sartzean atea itxirik, giltzak utxetan gorde dituzte. Giltza guztiak giltza denak haienak direla diote, eta guate ostean ezin irten hemendik etxik mortuan. Non da
Ziaboako denporak. Donostiarra 16:02, Donostiarra 16:02. Camargo 16:10, Camargo 16:10. Lapurdi 15:50, Lapurdi 15:50, Santoña 16:09, Santoña 16:09. Badatoz traineruak euren azken luzean. Ikusiko dugu, irabazten da den. Ahora vuelvo a recordar, sí. La guardación que viene ahí. Gogoratu danok, sariak eta emango dizela Mundakako portuan, arraun elkartien. Eta banderi emongo da, atzetik datorren lantza gorrian. Recordar que los premios se van a dar en el puerto de Mundaka, en el club de remo, y la bandera se va a entregar en la lancha roja que viene detrás de las talleras. Badatoz traineruak, ja luze erdian, ikusten da Lapurdi aurretik, azkenean laugarren luzea, oso gogorretorri dira eta aurretik ondo batoz. Atzetik Donostiarra, polita baita ere, Camargo eta Santoñaren arteko burruka, hirugarren eta laugarren postu hartzeko. Baina badatoz, Lapurdiko mundila, euren hogei azkeneko paradatan. Llega Lapurdi en sus últimas 10 paradas, ganando fácil esta regata. ¡Salud, Lapurdi! Donostiarren azkeneko 10 parada. Badatoz Donostiarra. Zaba handi bat erotzako. Camargo ditzala handi bat ere. Eta Santoñari, zala handi bat. Amaitu da Mundakako agentzia eskopa da. Eskerrik asko hori eta datorren urterarte.
Viva